Kaixo, egunon. Bueno, espero nire gatxik ez gehatzia kafe gabe, azkar ingoet, ni Jon Elandaluzenaz, Bilbotik nator. Ni irakaskuntza ikasi nahi nun eta ez nun ikasi, eta Bilbotik ere jun nahi nun, irakaskuntza Bilbon bazeon, eta giza baliabideak ere gustoko nitxun asko, enpresa mundua eta bebai, azkenian humanitateak eta enpresa ikasi nun eskoriatzara jun nintzen, nik uste karreraian ez dauela, ez dakit Donostin jarraitzen duen, baina, karrera hortan gustatu zitzaidan asko ere da enpresekin eta kontaktu asko eduki gendula. Lehenengo urtean praktikak egin nituen ikusentzunezko enpresa batian, eta baleukon zan Durangon, behaiek lan iten gendun umiekin asko, familiekin, euskal kultura proiektuak ekoizten, eta pila gustatu zitzaidan, eta beste urteetan ere hor egin nituen praktikak. Eta karrera bukatzerakoan, komentau dutena, hori komunikazio eta marketingeko masterra egin nuen, eta egia esan beti jarraitu izan dut euskal kultura ikusentzunezko proiektuetan eta lan egiten. Hasi nintzen, karrera bukatu nunean masterra eta gero, hasi nintzen proiektutan, baino telebistarako, bai ordu txikitan, bigira programan ez dakit ezagutu zen ituzten, baina bai izan umienak eta gazte familientzat, baina hor bai, ekoizpena oso hemen guazan, hemen kontsumitzeko, eta azkenian nahi nuna ere zan, atzerrira jun, unibertsitate garaian jun nintzen, eskola garaian ebai, ingelesera ikastera eta proposatu zidaten enpresan animazioko proiektuak koordinatzia. Eta animaziako proiektukin bai aukera genuen atzerrira juteko, merkatuetara, festivaletara, bazkideak bilatzea proiektuetarako, proiektu hauek gero saldu egiten ditugu banatzaileei, beste lurralde batzutan ikusi egiten dira, plataformekin hitzein behar da, zinemekin eta bar, eta orduan mundu honetan sartu nintzen, orain bai egiten ditugu pelikulak eta serieak eta baita, bai bideojokuak edo irudeko abatarrak eta beste proiektu batzutarako, ez? Nik komentau nahi nuna pixka bat da, nik nire lana momentu honetan koordinatzailea bezala da, nik egutegia eta betein behar dela eta hortan gainean egon behar naz, nik ez dut marrazten, ez dut idazten, baina bainago proiektua garatzen dan lehenengo momentutik ideia bat enpresan hasten danetik edo kanpotik etortzen danetik eta hor koordinatzen, gidoilariak, gero diseinatzaileak, modelatzaileak eta testuritzaileak eta iruden egin ezkeota, eta gero bukaerara arte musikoekin eta lan egiten dugu, audioa, doblagia eta gero marketing, prentsa eta nereak horta bitartekin egiten dugu asko ere, prentsan eta gero lana eta proiektuak ezagutarazteko. Orduan, esan nahi nuna da, Dibulitunen adibidez, bai humanitateko jende asko datorrela, bai kazetariak, bai arte ederretakoak, diseinu grafikokoak, jendea bai diseinatzeko, modelatzeko, eta hauek dira pixkat modelatua, storyboarda, layout animazioa, komposizioa eta efektuak, eta gero bukaeran musika edo soinua, ez? Hauek dira proiektuak, mota askotako diseinuak lantzen ditugula, hau azkeneko hau Winnipeg pelikula bat orain ekoizten ari geana, hau bai da pixkat ume ez hain txikientzat, hau bai esaten dugu pixan nagusiagoentzat dela, naiz eta pertsonai printzipala ume bat izan, eta nola lantzen ditugun, nola lantzen dian, nik esan nahi nuna da alde batetik ditugula humanitateak edo diseinotik etortzen den jendia, jende asko etortzen dela enpresara esaten, nire beti esan diate txikitatik marraztiakin ez nintzala inorra llegatuko, eta komentau nahi nun hori ez dela egia, edo behintzat posible dela, eta gero
riga egiteko, modelatu egiteko eta etortzen dela jende asko, bai teknikua dana, baina artistikoa ere landu egiten duna, ez? Eta guretzat, hori da magia, bai, ez? Teknikoa eta artistikoa bateratzen diranean, jende asko behar ditugolakoak, ez? Gero teksturanak, bai, modu artistikoa lantzeko, eta gero storyboarda gu egiten dugu pelikula guztia, marraztuta, audioa sartzen diogu, eta, hausea komentatu nahi nuna, bideo batzuk ekarri ditut, baina nik uste ja bukatuko deula, ez? Eskerrik asko.